Beasainen, Gipuzkoako Goierrin abiatu genuen Euskara ibiltaria dialektologia erakusketa hau 2015ko maiatzean. Handik, Portugaletera jo genuen urte bereko azaroan. Urrengo, Abandora itzuli ginen, gaur Bilbo esaten diote, Abandora, Bilbo. Itzuli ginen 2016ko ekainean, urrengo urtean, irailean, Baionako Euskal Museora arribatu ginen, eta geroixeago, Nafarroako Erresuma Zaharreko hiriburura urte berorretako azaroan, eta Bilboren bihotzera gatoz berriz, Euskara ibiltaria honekin eta soineko berriz. Mendeurrenaren anparoan eta egapean, bihar hasiko ditugun dialektologia jardunaldiekin eta etzi aurkeztuko dugun Atlasaren 10. liburuki labetik irtenara dagoenarekin, gure hizkuntza soinuz, letras, kolorez, usainez, jokoz eta era guztietako bitxiz apaindu nahi izan dugu. Ez dakit Lizardik esango lukeen gizara handiki soinekoz jantzi, baina haren amona zaharraren antzera Euskara zaharra gaztetu eta lerdendu bai. 5 alegin egin ditugu erakusketa honetan, tradizio zaharra duten izakien izenak, euskara biziden eremu osoko izenak, lekuetako hiztun zahar abonatuen bidez bizi berritzeko, soineko berriz eskaintzeko. 5 gunetan atalkaturik ikusiko dituzue, urrengorik urrengo, Euskal Hizkeren Atlasaren harribitxiak. Lehenengo gunekoak laburra aipatzeko, txorimalo mamu izugarriak, pago arbola, aran beltz fruitu arbola, lahar sasiak, perretxikoa, leio bentanak, laborari etxe borda baserri etxeak, orma paret murruak, urrun, urrin, urruti adberbioak. Eta horrelaixe urrengo laurak. Atseginez irakatzi izan bedi erakusketa honen euskal leloa. Horatiok bere arte poetikoan aipatu zuen prodese delectare, enseñar deleitando gaztelaniaz, gaurko aldira erakarrita. Ahalegin hori egindu euskaltzaindiak, eta beronetan euskaltzaindiak izan ditu, euskaltzainburuak esan duen modura, laguntzaile onak. Erakusketaren erakargarritasuna dela eta ezin aipatu barik utzenzake Jaio de la Puerta Andrea, beraren kudeatze artistikoaz lagundurik, gure belaunaldirik samurrenetarainokoak goza dezaten Euskara ibiltariarekin. Gomite egiten diegu, gurasoei eta irakasleei bide batez, ume eta euren eskolariekin hurbildu daitezen Euskal Museora. Berdin irakaskuntza ertainetan eta baita goi irakaskuntzetan ari diren profesore eta unibertsitariei ere, guztiei gure gomita, eginden ahaleginari eman liezaiokeen eskerrik onena, bertora etorri eta gizakiok jaubegaren zentzumen guztiekin barnera dezagun erakusketa honen edukia. Quisiera agradecer en castellano al equipo que ha participado, al equipo del Atlas que ha participado de todo corazón y con todo interés en esta tarea. Charles Bidegain, Amaia Jauregizar, Aritz Abarroa eta Gorka Intxaurbe. Eta ezin aipatu barik uznezake, Atlasaren egitasmoan, herri agintez aparte, hasieratik eta gehiago bidelagun izan dugun kaja laborala. Eurak barik eta eurak izan dira honetan gizarte erakunde bezala lagun jarraikoak. Eta ez dakinik arrazoiz edo gustos, baina behintzat gugan fede hona ipini dutenak. Eskerrik asko.